Kaixo lagunok! Bueno, gaur egun zuen ingurura begiratzen baduzue, zenbat tresna sofistikatu dituzue, Nola funtzionatzen du smartphone batek? Nola funtzionatzen du zuen etxeko telebistak? Nola da barrutik? Zer gertatzen da hor barruan? Hori ez dugu gaur argituko. Gaur beste traste sinpleago baten inguruan hitz egingo dizuegu. Botilaren inguruan hain zuzen ere. Danok dakizue nola erabiltzen den botila bat, ezta? Hementxe zulo bat du, hemendikan botatzen da likidoa, gero tapa jartzen zaio eta likidoa hortxe geratzen da barruan. Danok dakigu ongi nola betetzen den botila bat, posizionetan. Baina kapazak izango altzineten botila hau alderantziz betetzeko. Nola egingo zenukete? Hori da gaur, hau pazientzia atalean ikusiko duguna. Nola bete botila hau alderantziz. Esperimentu hau egiteko honako materiala beharko dugu. Batetik, plater bat. Platera komeni da pixkat fondoa eukitzea, zopa jateko horietakoa izatea. Bestetik, kandela bat. Kandela izan daiteke luzea, kasu honetan bezala, edo txiki borobil horietakoa ere. Guk hau erabiliko dugu. Kandela platerean itxatxi beharko dugu. Horretarako, kandelaren argizaria bera erabiliko dugu. Kandelari su emango diogu, eta botatzen duen argizariaren laguntzaz, kandela platerean itxatxiko dugu. Orain argizaria hozten utziko dugu eta kandela hola ongi itxatxita geratuko zaigu. Zer gehiago beharko dugu? Ura. Kolorante gorria botako diogu. Hola. Izan daiteke kolorantea edo izan daiteke ere tenpera. Kasu honetan, hau da jaten den horietakoa, jangarria den horietakoa, guk ez dugu jan behar, beraz, berdin dio. Horrela pixkat bota, ondo nahastu, kolori emateko. Ongi nahaztuko dugu. Eta gure nahasketa dugunean, urak kolore gorri hartu du, hemen botako dugu mantxo, nosi, kandela itzali gabe, hortxe. Holaxe. Dandana ere ez da bota behar, nahikoa hemen ikusteko. Gure platertxoa prest dugunean, botila jarriko dugu. Esan dugu, gure helburua da botila betetzea, botila honetan ura sartzea, baina botila alderantziz dagoenari. Lortuko dugu, ez dugu lortuko, zer gertatuko da botila kandelaren azpian jarri eta hola jartzen dugunean? Ikus ezagun, ea. Kontu handiz, sartuko dugu. Eta ikusi dezakezuenez, ura xurgatzen du. Hainbeste xurgatzen ari da, gehiago botako dio dela. Etoren galdera, zergatik gertatzen da hau? Baten batek pentsatuko du kandelak, suak, botilan zegoen oxigeno guztia hartu duela eta horregatik honek xurgatu egin duela, botilak xurgatu egin duela ura. Baina ez da hori gertatu dena, zehatz mehatz. Hori frogatzeko, horrela ez dela frogatzeko, egingo dugu esperimentu berdina, baina desberdin. Kontu handiz, ura bere lekura bueltatuko dugu. Holaxe. Eta oraingoan egingo duguna da, kandela botilaren barruan sartu gabe esperimentu berdina egin. Horretarako zer egingo dugu? Hau egiteko beste modu bat ere badago, eta da ur beroa sartzea botila honetan, bero badagoenean, bota berriro ur beroa sartu eta horrela botila berotzen da, eta hortaz ustutzen dugunean, barruko airea ere beroa geratzen da. Baina, kasu honetan guk egingo dugu, su honen laguntzaz, botilaren barruan dagoen airea berotu.
Horrela geratuko gara tartetxo bat, Hola, berotu arte. Urarekin, urberoarekin egiten baduzue, azkarrago lortuko duzue efektu hau. Eta esan bezala, metxeroarekin egin baino, hobeto kandelarekin egitea, bestela behatza erreko duzue. Bueno, tartetxo bat egon gara horrela eta berotu da barruan dagoen airea. Behatza sartzen badugu, nabarituko dugu nola barruko airea beroa dagoen eta botila ere beroa dagoen. Orain kandela itzaliko dugu eta plateretik kenduko dugu. Leheno gertatu dena, oxigenoa bukatu delako gertatu bada, orain ez duke urak gora egin beharko. Baina zer gertatuko da? Ba ikus ezagun. Badirudi ez dela ezer gertatzen, baina tartetxo bat utziko diogu, Izan ere bakizue, atal honen izena, haupa zientzia da. Hau, pazientzia, pazientzi pixkat. Behar izaten da, emaitzak ikusteko. Mantsoago bada ere, orain ere, ari da ura xurgatzen, Mantxo ari da, baina ikusten duzue? Ja, nabaritzen da gehiago, Ikusiko dugu noraino iristen den. Denbora emango diogu. Bira. Orain urarekin kandelaren argizaria ere hilo da. Ikusten duzuenez, ez leno bezain beste, ez leno bezain azkar, baina oraingoan ere urak gora egin du. Oraingoan, oxigeno maila berdina zegoen barruan eta kanpoan. Baina orduan, zer gertatu da? Kandelak sortzen duen beroak, botilaren barruan dagoen airearen temperatura igoarazten du. Hau gertatzen denean, presioa ere aldatzen da. Botilaren kanpoaldean dagoen presioa, botila barruan dagoenarekiko desberdina denez, urak gora egiten du ikusi dugun efektua sortuz. Gauza desberdinekin frogatu, kasu honetan horrelako kandelatxo bat jarri eta botila erabili beharrean edalontzi bat eta ea zer gertatzen den. Hola utzi eta hola xef. Bira. Oine, sartzen zaigu ura. Bueno, esandakoa, 11 aukera probatzeko, 11 aukera esperimentatzeko eta gustatu bazaizue eta jakin mina baduzue, ez egin zalantzarik. Egin zazu, zuk zeuk. Agurra doa,